Gaur hemen egon ezin duten gazteekin gogoratu nahi genuke. Bereziki, orain eta etorkizunik ezean, kanpora joatera kondenatuak izan diren errefuxiatu ekonomikoekin. Baita gazte prekario guztiekin ere, zuekin gaude, azkunde ekonomikoa. Hori izan da aste honetan ere, lau haizetara zabaldu duten hitz totemikoa. Gazteok ez dugu alakorik somatzen ordea. Ikasi eta enplegu duin bat izango genuela hitzeman baziguten ere, edozein enplegu edonorako bat intzetan, langabezia, ezkutuko lanak edo tatzerrira alde egin beharra da ordainetan eskaintzen diguten bakarra. Horrez gain, osasuna, etxe bizitza edo eta ezkuntza bezalako oinarrizko eskubideak negozio bide bilakatu dituzte. Denonak omentziren eskubideak geroz eta gutxiagoren privilegio bihurtuz. Horra hor, dependentziaren kosteak. Formakuntza europearra, Estatu Espainol mailako bizi baldintza prekarioak. Batzuei diotenaren kontra, gazte horren herritarron egoera kaskarra ez da fenomeno meteorologiko baten ordaina, ez da arazo tekniko bat, hau arazo politiko bat da. Hau, krisi deitutako iruzurraren aitzakian, elite baten mesedetan sistematikoki inposatutako politika jakin batzuen ondorioa da. Estatu Espainolak, bertako zenbait agintariren konplizitate, inposatutako politika horien ondorioa argia da. Gutxiengo privilegiatu bat, geroz eta aberatsagoa, herritarrok geroz eta pobreagoak. Merkadonako presidenteak esan zuen bezala, eskubide gutxiago, obligazio gehiago. Gaztea, emakume eta herritarra izatez gero zer esanik ez. Iruzur horren ondorio dira prekarietatea, zabor kontratuak, inolako aitortzari gabeko zaintza lanak, tebalde egin beharreko lan praktikak, enplegurik ezean ikasiketak luzatu beharra, kaleratzeak eta tartean lan istripuak. Zentzu horretan, gogorak erena ditugu aurten gara hil diren 20 langilea. Estatu Espainola eta konkretuago, orain 80 urte Gernika bombardatu zutenen oinordeko politikoak, Urkullu eta EAJaren laguntzaz ari dira jokatzen. Zenbait ogia purren truk egungo egoera betikotu nahian ari dira. Dependentziaren aitzakian beraien laguntxoen mesedetan gobernatu. Eta Rajoyen delegatu lanak eginez. Ireki ekimenetik balioan jarri nahi dugu lan zentroetan, zein kaletan, egiten ari zareten, egiten ari garen lana. Euskal presoak, ieslariak eta deportatuak ahalik eta lasterren etxean izan daitezen. Ireki ekimena aurkeztu genuenean, adierazi genuen gure ekimenaren egin beharra zela presoen auzia lan munduan txertatzea eta 1050 sinadura biltzea euskal presoak, ieslariak eta deportatuak ahalik eta lasterren etxerako bidean jartzeko. Eta erantzi genuen, bi arrazo genituela zeregin hori gure ganatzeko, lehena garaia zelako. Ordurako, 5 urte paseak ziren eta erakundeak behin betiko zuetena eman da zuela. Eta bigarrena, langileon indarrean sinesten genuelako, munduan zehar, han eta hemen, eskuratutako lorpen sozialak, langile mugimenduak erdietzitakoak izan baitira. Ernaik ondo esan du, guk gaur ez daukagula ezer ospatzerikan. Ernaik bere karteletan ahotsa jarri die Euskal Herriko 1000 eta 1000 langileei eta 1000 eta 1000 gazteei. Egia da, azken 100 urte hauetan denetarik gertatu zaigula, ez ditut guztiak azalduko noski, baina badago guretzat gure ustez erabakigarria den gertakari bat. Eta da, langile borrokari esker, klase borrokari esker, eskuratu genituen hainbat eta hainbat eskubide, kasi eskubide guztiak azkeneko 8 urteetan lapurtu dizkigutela. Azkeneko 8 urteetan kapitalismorik basatiena inposatzeko hainbeste borroka eskatu zuten eskubideak lapurtu dizkigutela. Patronalarekin egon ginen batean, bizkara gehiagitan egon, hasieratik ikusi genuelako hor gutxi zegoela lortzeko, baina patronalarekin egon ginen batean lan erreformaz hitz egiten guk proposamen eta eskaera guztiz oinarrezkoa egin genion. Ez dizuegu esaten arrazoia guri eman behar diguzueniz.
ez dugu esaten enpresarioak izango direnik Euskal Herrian benetan lan baldintzak hobetuko dituenik, horien langile klasaren aldarrikapenak direlako. Baina gauza bat eskatzen dizuegu, krisi honetan erabaki daitezela modu demokratiko batean zeintzuk diren egin behar diren aldaketak. Eta hori da exactamente ezetz esan zutena. Hori da beraiek hasieratikan ukatu zutena eta herri honi egin zaion iruzurrik handiena. Kapitalak, patronalak, izen abezenak dituen horrek begiratu eta esan zidan. Ainhoa, galdu duzue. Galdu duzue, zuek egon zarete urteetan, zuen eskubideak izan dira urteetan maiganean egon direna, orain guri tokatzen zaigu. Orain guk irabazi dugu. Egia da, ez daukagu ezer ospatzeko. Egia da, kapitala jaun eta jabe eginda. Baina kapitalak badauka ahulezi bat. Eta da, alternatiba bizirik dagoen bitartean ezin dela betikotu. Kapitalismoa ez delako sekulan izango sistema egoki bat jendearentzat. Kapitalismoaren indarra sistema bakarra izatea da. Eta langile borroka dagoen bitartean alternatiba bizirik dago. Askotan esan digute amore emateko. Eta labetikan gogoa genuen kapitalaren ordezkari politikoen aurrean jende kritik